Kontseilu Orokorrean 2014ko aurrekontuak aprobatu ditu. Aurrekontuaren kantitatea da 6.109.918,51 eurokoa. Honen inguruan, gauza batzuk ere dugu aipatu. Boskeraldeko partzuergorik azken urtietan, hilabetetan, egindako kudeaketa ereduri esker, kudeaketa publiko eta arduratsuari esker, lortu dauz. Alde batetik, aurkitu zen sartzerakoan 3 milioiko zorrarekin, ia kitatu egin du 185. Bakarrik geratzen dira 392.000 euroko zorra eta eredu honekin, gestionatzeko eredu honekin asmoa ditugu hori ere bai ordaintzen. Alegin handi bete egin dugu eta urten ere bai inbertsioetan diru kopuru bat ipini dugu. Ikezko baino gehiago. Eta hau dena kontutan eukintzen tarifa igo beharrik gabe egin dugu lau guztia. Tarifan igezko hori mantenduz lortu dugu honen gauzedanak egitea. Berriro, dinot, hau dena dela, gure kudeaketa zehatz honeri esker eta pentsatzen dugu horrela jarraituko dugula ikusitze zelako etekinek dakarren honek, aspaldiko 3 urteetan. Pentsatzen dugu galera, era honetara kudeatuz, guztiz bideragarri eta jasangarri izango dela Busturialdeko Ur Partzuergoa. Guz hartu ginean kiebra zorizen egon zen, da gaur egunien ja saneatuta dago eta inbertsioak egite eta martxan dago.